Arratsaldeon guztioi, eta ongi etorri abenduko osoko bilkurara. Lehenengo puntuarekin hasiko gara, aurreko bilkurari dagokionak eta zirriborroa hartzea hala badagokio. Ez dakit berezioan irakurtzea, ez dut usteak irakurtzeko berezioanik, zerbait esatuko egin horreitek. Laugarren astelaian, Nastuko Kanaleko proiektuari dagokiona bukaera jartzen du. Alkateak adierazten du eskara jasota gelditzen dela. Hirugarren orrialdean, goikaldean, azkenengo esaldia, alkateak adierazten du jasota gelditzen dela. Galdetu nahiko luke, pixatzea ondorio ditun horrek edo nola ia erantzunik jasoko dugun, eskaria osoko bilkuran itzen genduenez gero nola jaso nahi genituen egiten genuen eskariak komentarioa hitzez egin dunez eta jasota gelditzen dela adierazi danez, pixatzea ondorio azkarren horrek jakitea. Aurreko paragrafoan, nik aipatzen duen, jaso zala proiektu bat zegoela eta enpresakin negoziatzen ditu ginala, komentatzen pixkat nola garatuko zan hori, hondakinen kudeaketaren gaia zegoela eta Orduan, eskaera jasota gelditzen danez, da jakitea jaso dela baino ia jakingo dugun enpresarekin jarraituko dan hori hitz egiten, jakingo dugun hondakinen kudeaketaren nola bideratuko dan. Egia esan, ez dakit. Egin duzu eskaera bat, erezkuntzen inguruko informazioa eskatuz, eta hori erantzuna ematen zaionean, saiatuko naiz hondakinen ingurukoa ere, ondo ibiltzen bat nazizu. Primera. 8. astelaian, zaintzaren inguruko mozioan, Bilduko zinegotzi gara Itzlarrainela zaintza maila sortzeko proposamena luzatu zuen, eta hemen berdina proposamen horri erantzunik emango zaion eta ala baldin bada nola. Badakigu pasatako proposamenean pixatzaintza ekosistemarena, hor egutegi bat eta barragola, jakitea zaintzaren mailaren proposamen hori aurrera egingo du, ala ez? Zaintzaren inguruko mahai bat epiniko dugu martxan, batez ere Foru Aldunditik irizpena azaldu darako eta diru laguntza eman digutelako zaintza sistema honetan martxan jartzeko, 9.000 euro pasatzeko diru laguntza 2023 urterako eta beste 9.000 euro pasatzeko diru laguntza 2024 eta pixka bat hori nondik nora joango den, hori mahai baten bitartez egingo genuke. Eta eskarita galderetan, 11. astelaian lehendabiziko ekarpenean plangintzaren inguruan galdetu gendun eta galdera galdera hori erantzunik emango zaion. Hau da, plangintzarik uda gobernuak daukan legegintzaldirako plangintzaren berri emango da, ez? Nola, noiz? Horretan gabiltza, lanean gabiltza horretik ez daukagu, baina bukatzi dugun momentuan izango dezue legegintzaldiaren plangintzaren egin. Oso ondo, ezker. Eta bilarzea egitea nahiko duke. Primera. Hoi egia karten da. Bigarren puntura pasako gara beraz, alkatetza dekretuen kontrola. Inorko bat, zerbait galdetzeko? Hainbat dekretu zeuden egintza sailekoak baimenak bukatuz, baina zabantza horiek idazkariarekin argitu ditugu. 552. Izenburuako landio ez ezuitzea, Simon Erazautza plazako bat zenbakidun, lokala udaldu legoetarako egokitzeko obrak egiteko kontratua. Ikusita behin betiko erabakia hartuko zenutela, gure galdera da zergatik ez zein jakinarazi lehenago gai honen inguruan behin da berriro informazioa eskatu dugunean. Azkenekoa idatziz izan zen, baina hori, jakin da behin betiko atzera botako zala, hori ez dakigu zergatik izan da. Eta alternatibarik
mahai gainean dago, nola ez? Honen inguruan ere eskatu duzu erantzuna idatziz. Erantzuna hemen dago, bihar emango diot sarrera erregistro bidez idatziz jaso dezazun. Baina bai esan dizuna da, idazkaritzako teknikariaren bitartez etorri zala esleipena nolabait abertzaren garen horrekin, enpresa bat zai zegoela eta ia zer egitzen zigun orduan. Bertan bera lagatzea erabakipen du, ikusita horrek hausnarketarako demora dirago gartzoa da. Eta horretan dago, hori izan da razoia. Oso ondo, mi esker. Bostena berrogeta hirugarrena, Zumarriko ingurua eta tren geltokitik sartzeko bideak urbanizatzeko proiektu idazteko kontratuaren bermia itzultzea. Hemen ez da bermeari buruz, da gehien bat Jon eta Asierrekin azaroko lurraldetasun batzordean enpresa honek egindako alternatiben estudio de alternativa zer entzuten lana, hau zan da aipatzen duna. Hau da, erabiltzen dut, dekretu hau zehatu izana jakinarazteko enpresa honek egindako lana izan zela aipatu nizuela. 555 garren dekretua, Luzarako patioari dagokiona, galdera da, benduaren 31 barkatu amaituak egongo direla ziurtatu dezakegu. Hala esan ziguten, eta hala dirudi bai ez behintza. Ez digute kontrakorik esan. Oso, esaten dena, pixatu opor garaian sartzen geralako eta ez dakit segitasunik sortu aldan da hori argitzea aldera. Eta azkenik, 575 garrena, irisgarritasun planari dagokiona, erabakiarekin ondo ikusten dugu, bere garaian egintzan irisgarritasun plan bat, jakineko genuke zein dan asmoa eta zeintzuk dian epeak. Niri hasiera ematea izango litzake lehenengo planaren hasiera. Hau dator pixka bat irisgarritasun darama aparejadorea esan da, irisgarritasun plan egitea komeniko litzaioke udalari, eta horren hasiera ingo da. Datorren urteko aurrekontuetan badago horren inguruko partida bat planteatuta hori egiteko, eta planak segur asko urtebete baino gehiago beropena izango du, beraz, ikusiko dugu horrek zein luzapen hartzen du. Ez da, besterik, ni esker. Hirugarren puntua. Bialino enpresa kudeatutako 2023ko trafiko isunik buruzko alkatetzaren dekretuen kontrola. Badago norbait egon zerbait esateko? Orduan hirugarren puntura pasako gara. Onartzea, hala badagokio, etxez-etxeko laguntza zerbitzuaren hitzarmenaren luzapena. Foru aldunetik datorkigun proposamena da. 2021ko azaroaren 30ko bilkuran Foru Aldundiak hartu zuen erabakia Gipuzkoako lurralde historikoko udalerrietan eta mankomunitatean etxez-etxeko laguntza firmatzeko, hitzarmena firmatzeko eta onartzea. 2021ko urriaren batean martxan jarri zen eta indarrean sartu zen eta 2023ko abenduaren 31 arte dago indarrean. Hitzarmena amaitzea, urte natural bateko luzapena egin daiteke eta hori da Foru Aldunditik datorkiguna. 2024ko urtarrilaren batetik abenduaren 31 bitartekoa izatea luzapen hori. Eta desagotik zeuden baldintza berberak mantentzen dira. Eta nahi izan ezkedo bilobeteko epea dukagu hitzarmen hau sinatuta bidaltzeko eta baiezkoa esateko. Orduan, nik uste bozkatu dugula, ez? Orduan, etxez-etxeko laguntza zerbitzuaren hitzarpenaren luzapenaren aldeko botuak hau bat onartuta gelditzen da. Bosgarren puntua, onartzea hala badagokio, Debako Artzabal udalerriaren eta bilatokien zein ekitaldi aretoaren funtzionamendu arautzeko erreglamenduaren aldaketa. Erreglamenduaren aldaketa 5. kapituluari dagokio eta 5. kapitulua gehitzea izango litzateke hemen onartu beharrekoa. Familia kolumbarioen inguruko arautegia, erabilera arautegia, batez ere datu batzuk emateagatik edo gainetik aipatzeagatik, honek bermatzen du Amiragako hilerrian
dauden gorpuzki guztiak Artzabako hilerrira pasatu izatea. Horretarako familia kolumarioak sortu dira, familia guztiak edo familiako hildako guztiak bateratuta mantentzeko leku bat ukitzeko aukera. 30 urterako emango litzake, 30 urterako makina izango litzake udalaren aldetik, honek kostu ekonomiko bat izango du jakina, eta gero baita ere ezartzen dira emakida horren transmisioa nola egin daiteke, emakida eskatzen duenaren oinardekoek jarraituko lukete emakida horrekin gelditzen da denbora guztia bete artea, eta emakidaren urtea bukatu ondoren luzapen eskatzeko aukera ere egongo da. Nik uste dut eta aldaketa hongarrean sartuko da Gipuzkoako Foru Aldundian publikatzen den egunetik bertatik. Horiek dira nik uste dut punturik garrantzitsuenak eta nabarmenak, pentsatzen irakurreko zen dituztela eta ondo iruditzen bali bazizue, bosketara pasako gara. Orduan, onartzea Debako Artzabalko udalerriaren erabilera arotegiaren 5. kapitulua gehitzearen aldeko bozkak, hau bat ez onartua gelditu da. Seigarren puntua, onartzea Araba eta Gukio ez aplikatzea Euskadiko toki erakundeetan funtzionarioen lan baldintzak arautzen dituen hitzarmenaren, udalitz, 95 eta 96 artikuluak adinagatiko borondatezko erretiro hartzeko premiei buruzkoa. Hemen eskaera bat egon da, adina zaurretik erretiro hartu eta 95 eta 96 artikuluak esaten dutenaren arabera ordainsaria jasotzearen ingurukoa, eta udaletik esan zitzaigun hori legez kontrako kontua zela, hori ordaintzea ezintzena hori ordaindu, eta horretarako argudio bat baino gehiago dago. Baratu zaizkituen dokumentu horietan, badaude hainbat eta hainbat epai horren inguruko bueltak ematen dituztenak, eta azken finean kontua da Tribunal Supremoa Auzitegikoarenak 2022an eman dituen hainbat epaien arabera jurisprudentzia du, eta horrelakoak ezin dira ordaindu solataren zati bezala konsideratuak direlako. Orduan, guk hona dakarkiguna da, eta udalitzek berak ere esaten du, artikulu horiek ez aplikatzeko edo kasuetan, funtzionarioen kasuetan. Orduan, guk hona dakarkiguna da, udalitzera Debako udaletxeak 2008ko urriaren 30an erabaki zuen plenoz udalitzeko akordio hori bere langileekin erabiltzekoa, eta 95 eta 96 artikulu horiek nolabait ez erabiltzeko proposamena egin dugunez funtzionarioen kasuan, hona dakarkigu gai hau eta udalbatzak hartu bezala horren inguruko erabakia ere. Ez dakit inok zerbait komentatu nahi den horren inguruan, orduan bosketara pasako gara. Udalitzeko 95 eta 96 artikuluak ez aplikatzea horren aldeko botuak. Hau bat ez onartua gelditzen da. Azkeneko puntua, eskari eta galderarik. Badago eskaririk edo galderarik. Lehendabizikoa 6. aztergaiari lotuta dago. Negoziazio mailik deitu hau da sindikatuekin. Bai, astelehenean egin zen sindikatuekin negoziazio maila. Komisiones Obrerazeko eta elako ordezkariak etorri ziren. Eurek ere argizukaten hori horrela zela, eta Komisiones Obrerazeko esan gainera ikusten zala berak zioen, argi ikusten dela epaitegitara ere ezin dela eraman ezezkorik, ezezko jasotzen duan funtzionarioen kasuan epaitegera joat ere feretakoa dela, badagoelako ja, Zidei gorena, jurisprudentzia egindolako eta gainera kostak ezartzen ari zizkiolako galtzen duenari. Beraz, kasu honetan, langileari izareko zaizkioke. Orduan, ez daukala honek errekorrido gehiago, eta horretan, zan egone
Honi lotuan esatea urrengoan eskertuko dune jakitea negoziazioan baina egingo dela, baita ere sindikatuekin beste gai bat balitz, ez eta hitzin gedunez eta goreneko epaia gedunez eta baita ere eudeleko proposamena, beste txostena eta bat, esango balitzei duke eskertuko genuke horrela duk ere sindikatuekin edo arabakoekin hitzin dago badendu hori xikite. Bigarrena tokiko gobernu batzordeari lotuta. Bere momentuan esan zitzaigun tokiko gobernu batzordean adostutakoaren berri emango zitzaigula eta hori berez bi astetik behin eta bilduko zala. Gure galdera da ia tokiko gobernu batzorderik ditu aldan azken aldian. Ez da ditu. Eta hori da eskumen aldaketarik ez darako egon, eta orduan tokiko gobernu batzordeak ez daukalako momentuz behintzat eskumen handirik eta dauzkagun gaiak ez ditugu tokiko gobernu batzordetik pasa. Zentzu hortan, galdetzen duguna da zergatik zaigun adierazi tokiko gobernu batzordea etzala bilduko erabakia biltzea baldin bazan. Beste dira. Ez daukat erantzut. Horri lotuta, zalantzan teknikoa da. Tokiko gobernu batzordean eskuordetuta zeuden eskumenak berriro ere plenoari edo alkateari esleituak zaizkio, ala jada agintaldi berria hasterakoan, alkateak eta osoko bilkurak dituzte eskumen guztiak eta haiek erabakiko dute eskuordetua da ez beste organo baten. Hala da. Ados. Horrekin apituta. Eta hirugarrenik, Iliarri berriko espedientean ari da. Bere garaian Iliarriko familien batzordeekin batzeko asmoa adierazi zen duten. Bilerarikan egintzan familien batzordearekin. Bai, egintzan, azaran bukaera, egintzan batzordearekin bilera, azaldu zitzaien seinalaketa horre ikusten ziren, aldez horretik batzordetik pasatuta zegoen araudia. Lehenengo batzordetik pasagenu, batzordearen oniritzia edo jasotazioa, familien komisio horrekin egintzen bilera, eta azaldu zitzizkien aldaketak eta horreko igandean batzorde horrek parrokian bilera antolatu zuen herritarrei omen berri emateko eta gomidatu izan nintzen eta bertan nire azalpenak eman ditu. Zentzu hortan, familien batzordeak ditutako bileran bi udal ordezkari ontzian, haien ekarpenak zeintzuk izan ziren jakin genezake. Zuen ekarpenen inguruanik azalduan arautegiaren nondirorakoa, idatzita dagoena bere horretan. Eta gero, jendeak egin zituen galderei erantzuten saiatu nintzen. Egon ziren zalantza batzuk zeuden, trasladak nola egingo ziren, familiak leku desberdinetan enteratuta egon arren gero guztiak elkarrekin egoteko aukera izango dute, horrelako galderak izan ziren. Ez dituzte, uste dut jende gehien abintzan. Guztura aterazala bilera horretatik eta emandako aukera ere guztu bezantzala. Nik argi utzi nuen familia kolumbarioak eta araudi berri hau aurreko legegintzaldian egindako kontua dela eta guk gure legegintzaldian egingo duguna izango dela trasladua eramatea hasieratik bukaera. Baina familia kolumbarioa ezartzeko erabakia eta arautegi hau bera aurreko legegintzaldikoa dela. Hori hasieratik garri utzina izan du. Oso honi esker. Ainhoa Urbietaria jotako ordezkariari zure kasuan udala ordezkatuz, ala familiak ordezkatuz bertaratu zinean bertara? Nire amugean horizik horretu janitzen. Ainhoa Urbieta horizik. Oso. Eta hori alkateari argi utzi nidan izan dago bidea. Horrexegatik horitzen. Bertan, hori bai nabarmenduko dukela, orain udan ordezkari gisa interes orokorra defendatzea dagokizula eta hau diot batez ere orain dela ez hainbeste denbora udala fiskaltzara eraman zalako
funts juridikorik gabe. Hori bakarrik adieraztea. Desestimatu izan zen. Etzarako ezer gehiago eraman. Azalduko zenidak hobeto Ez da saldu ezan dagoena. ez dut ulertu zure azalpena. Zer? Saldu. Adieraziko zenidak berriro esan dezuna. Saldu dut, erabakazetan badez. Mesedez eskatzen dizut, nahiko nukela jakitea bakarrik adierazi dezuna, ea ulertzeko gaitasuna daukadan hori da besterik ez ez. Etzan gaudela, gehiago eraman Ulertzen ez dutena da zer, da Nik dudan aurretzen zer esan behar ez. Fiskaltzak ez zuen aurrera eman kontuak, zuk ezen nolako ezer gehiago aurrera aurretu kontua. ados, oan ulertzizu. Hori izan bakarrik, ezkerrik asko. Ez badezu konsurik ematen, biltzen dira, ontziak oso Nire patetika. Igual, gaiak igual zerbitzuekin lotuta gauna, ez igual da, antole zuzetuta, edo, gobernazioa eta abenduan batetik eta ipiniza komunidadearekin batera sistema barrixa martxara kontenedorera, lateral derecha bat jasotzekoak, eta hor batez behin, Ifarkale aurreik ustezan, aurreko legintzalditik, inkorsiala lan batzuk egokitzeko kontenedorek izan. Orduan, harik da sortzen diguna da pixkat Ifarkalen eta zertan uste okerrez banago, primadak eta egin duela egokitzapen lan batzuk egin zuen. Orduan, kontutan hartu dut behar zan, sortzi kontenedore soiazila bertan hilana, horre suposatzen duela 16 metroko gune bat egokitzea, eta harikura da lan bat egitela, eta sortzi kontenedoreak hartu beharrak kontutan, 6 hartu dira eta beste biak edarretan jarri dira, ez? Den, zagoelekuan, komposta zagoelekuan, handukikatu dira, horre suposatzen duen deserotasun guztiarekin, bertan lokatza dagoelako, eta guztiak, eta horrekin batera, argitzen duelako sistema berri bat jarri behar denean martxan, zelan ez da aurre ikusi 16 metro hartzak kontutan, aurre ikusi da zegoenean. Ingurumen teknikaria bere izan lanean komunidadearekin eta guztia. Eta zelan jarraitzen duen, eta horreko nore indikan, behiraren kontenedoreak espaloian ubikatu bat. Hor zagoenean horre ikusita, gunea txikut egiko zela, 8 kontenedore jarriko zela hileran, eta behirako kontenedoreak eta dianak kulpo sistemarekin dianak atzean joango zela, ez? Orduan, baina kontutan hartuaz, segurazki urtarrileko plenoan aurrekontuak eta onartuko dira, bai edo ez, ikusiko dugu konteak horre lantzen ari izatete edo gara, eta horreko lotuta, iguera hundia, egongo da mankomunitatean, herritarrei begira eta horreko lanak egiterako orduan, nire ustez apur bat aurre ikusi bako zala lanak egiterako orduan. Ez da izan zertan adierazteko edo arrazoien badagoen, horrela usteko, ez izteko, edo zeinan arrazoia. Ni hori konpontzeko batera epini. Baina harriko egiten duelako, hormigoiarekin, egiten da, 6-tik 8 lusatu, bikoitza eta beste egitea, ez, aprobetxatzea gunea egokitzeko. Eta horrekin batera ere, estazioan dagoen gunea, esan gehitela gala, igual, Debo udalerriko guneri garrantzitsuena Ifarkalekoarekin batera, hor jarraitzen dute, pulpo sistemarekin jarraitzen dute, bai papelaren ondakin kontenedoreak eta bai deire plastikoarenak eta bai, orduan bai, sare sozialetatik eta zabaldu zen, jarriko zela martxan kontenedoreena, recogida derecha, guztia eta endoka jarraitzen dutela pulpo sistemarekin jasotzeko. Eta harridura ere, horri lotuta, zela estazioko gunean daude 3 kontenedore errefusarenak eta bat organikoarena. Izaten, gabizenean, behin eta berriro instituzioetatik denok batera esaten. Birziklapena bultzatu behar dugula eta guztia, eta harridura gehiagorako endokan izaten 3 errefusarenak eta bat bakarra organikoarena. Hori ez pixka da, kezka edo azaltzea edo agertagoen benetan arrazoiren bat eskartzeko sistema hori martxak. Ez negin dagoen, ez dagoen. Dirudienez gutxi egotatzen omen da organiko bestean baino.
Eta hori entzuten aldatu nik aldera hori egin, eta erantzuten dut. Jo, baina harritu egiten didana da, asko harritzen didana da, justu aste honetan ikusi badozue, sare sozialetatik komunitatekoak, ingurumeen teknikariak eta egin dute adierazpenak, zela organikoaren jasoketa jaitsi egiten, errefusarena goera doan, orduan, erreikikan bultzatzen badugu, errefusaren kontenedoreak eta gehitzen, sua bilatzen ari garen herritarrei kontrarikoa da. Ez? Azkenean da, errefusari indar gehiago ematen dugu, organikoaren baino. Eta berdina geratzen da, ETS-ko edo, toki ondoko kontenedoretan, udan jarri zarelako errefortzu bezala jarritzean bi errefusarenak eta bat organikoarena. Eta horreikikan, abenduaren 21 gozemen, eta jarraitzen dute bertan. Bi errefusarenak eta bat organikoarena. Bost alditan ditu dira komunideko hori, mesedez aldatzeko. Eta, bueno, da... Ez gobernu osagu gainean gaude, eta kontenedore sistematik gainean gaude. Orduan, mesua zabaltzen da. Eskatu dugu hori mesedez aldatzeko eta errefusaren inguruko indar errefusa kontenedore gehitzeko. Beraien arrazoia da hori dara jasotzen dana, eta orduan erantzuten diotela momentuko eskaerari edo momentuan dagoenari. Eta gero, ifakaleko kontuan esan desun horretan, 16 metroko luzera behartzen, baina esko hori bondo bat dago erdia. Eta horrek ere traba jartzen du. Osea, guztia jartzeko. Orduan hori begiratu da, metroarekin, gainera orain kontenedoretik batetik bestera 50 zentimetroko tarte utzi behar da, jasotzeko sistema palabidez egiten darako eta golketearekin, eta orduan horrek eskatzen du lehen baino espazio gehiago bat ezatea kontenedore kopuru bera edukiak izateko. Eta horregatik bini dio, baina saiatuko gara begiratzen ea guztiak zar daitezkeen lehenengo gune horretan. Eta ahal izango balitz, ekarko dituzte. Baina hori izan da arrazoia bi horiek aparte dela hartzekoa. Aprobetxatuz aldez horretik ere bazegoela gune hori, eta hori gondoa erdian gelditzen dela, hor jarri dira. Ikusiko dugu zar daitezke. Ez daukago oso argi, esaten duzu dugu. Metro erdiko tartea behar du kontenedore batetik bestera, gero manipulatuak izan. Bigarro gordian egon naiz, justo galetik nioan eta bat ere esan dut. Bestia egon naiz, neurtzen egon gara. Eta apareja da bidei izan zen, zena, pixak antzeratzen sartzea. Kantonen izan nien etzalatok egokia. Zerren bihatzen artera, bide pixka bat antzera. Etzalatok egokia. Neurtzen ibili gara, pixka bat, lusatzeko behirako konteneran tokian, mogitu pixka bat, eta bitarte horretan, krisk bideoik jarri. Eta nire ustez, toki gago. Eta proposatuko dugu... Akatza da, bi hiruak eta zelan kamioia ondo sartzeko, eta zela putxo bat moztu dut da, ez da egazte. Bat iberko gainera, ez da egazte. Besterik badago? Kontutan hartuko dela eta... Besterik badago? Ez. Urtarrileko osoko bilkura, berez, urtarrilaren 25ean egitea tokatuko ditzaiguke, azken ostegunean. Baina, urtarrilaren 21 aldatzeko proposamena egin genizuen gainerako taldei eta baiatzko erantzuna jasota, urrengo osoko bilkura urtarrilaren 21ean egingo dugu, arratsaldeko 7etan osoko bilkura aldatu honetan. Gabona ditugu aurrean, gau oso egintxoa guztioi, eta urte berri hona izan dezazunela, urte bukaera ondo bat urtea, eta hobeto hazi.